Funtsian, esango nuke, funtsian, Kristo, zu Kristo, Kristo ezagutarazi. Gatik, fede girotik sortzen da, Kristo gatik, ba, be bizitza guztia, be burua eta be bizitza guztia, ba, Kristo gatik ematea. Hoi, fedetik, fede handi batetik etortzen da, ez da. Ta fedea non sortzen da, ba, lehena bizei Kristo familian, gurasoak, ez badute federi txertatzen, eta gero ez badute familian, fede hori, ondo, bizitzen, Kristore maitasun ez badu bizitzen, hor, imposible da, bokazioa sortzea, ez da. Familia bakarrik ez da nahikoa, Kristau elkarteare, bai. Kristau elkarteak ez badire, izan behar duten bezala kon Kristau elkarteak, hor, zaila da. Eliza izan delia, lehen da bizi, erakargarria. Eliza, Kristau elkarteak izan daitezela erakargarriak, gaurko unian. Ez, oain egiten da bezala, ba. Bai, bakar batzuk, Kristau dauterina joaten die. Hoietatik, batzuk jauna, lehenengo jauna zein dute. Jo, gero ez diek egia joaten. Gero, ba, sendotzakoan, amasei, amazazpime zaurzertekin beste taldetxua biltzen da. Sendotza hartzen dute da gehiagoztia zartzen da. Hoietatik bakarri bat, Eliza zezkonduko da. Osea, hor, fallo bat batago. Zun. Eta gaur dazuk zu, beste eskaintza batzuk. Beste eskaintza batzuk, ba, fedea, iskaixa, hola bali bat dago, beste eskaintza, oiga ematen dute. Dutik gabe.